Kaixo, gaur azalduko dugu nola egin mintegiko Drive karpetaren segurtasun kopia. Batez ere, ikasturte amaieran komeni zaigu egitea kopia bat, segurtasun kopia bat. Modu ezberdina daude, posible da script batzuen bidez egitea, hau da, aplikazioetan nik instalatuta dauzkat, adibidez Drive Migrator, edo beste bat ere badago, beste bat da copy folder, eta hauekin egingo nuke egin kopia bat karpeta horrena eta Driveen bertan gorde. Batzutan script hauek arazoak ematen dituzte karpetak handia direnean. Orduan, seguruena uste dut dela deskargatzea. Horregatik, erakutsiko duguna da nola deskargatu mintegiko Drive karpeta eta gorde sareko karpeta batean. Hemen daukat Driveko karpeta eta egingo dut pixkanaka. 3 karpeta dauzkagu guztiok, mintegi guztiok, eta mintegi buruak egin beharko luke tarteka segurtasun kopia bat. Nik hasiko naiz hemendik segurtasun kopia egiten. Aukera duta daukadala, deskargatu, besterik gabe. Ikusten duzue, deskargatu zaidala, zip formatuan, konprimituta, emango diot mostraren karpeta, eta hau, eramango nuke, nire sareko mintegiko karpetara. Hemen dauzkat segurtasun kopiak, aber non daukadan, hemen, bale. Hemen dauzkat segurtasun kopiak, ona eramango dut. Hemen egin beharko nuke beste karpeta bat, 5. eta hau sartu. Ze arazo dauka honek? Deskargatzerakoan, Driveko dokumentuak, testu dokumentuak, eta baita ere kalkulu horriak, Officeko dokumentuetan bihurtzen dituela. Hau da, Driveko testu dokumentua bihurtuko luke Word dokumentuan. Oazen ikustera, irekitzerakoan, hauek Drive dokumentua ziren eta Word dokumentuak bihurtzen ditu. Baina, kontuan izan, hau dela kasu berezietarako, zerbait galduko bagenu, orduan egingo genuke hemendik gure Driveko karpetatik falta zaizkigun dokumentuak berreskuratuko genituzke, baina Word formatuan. Igo daiteke, hauek horrela igo daitezke, edo posible da baita ere Drivera igotzea zip formatoan. Zip formatoan igo daiteke, eta aukera dago hemen bertan deskonprimitzeko. Badago ireki honela ematen badiot, ikusten duzue, daukadala zip extractor aplikazioa Driverako instalatuta. Hau badakizue nola egiten den, Driveko aplikazioak instalatzeko, konektatu aplikazio gehiago, eta hemen jarri beharko genuke zip. Hemen dauzkagu, eta instalatu eta deskonprimituko luke. Besterik gabe, baliogarria izango zaizuelakoan hurrengo arte.